dugula guztioi, egoaizea laundugula, uso pasa eta kurriloak ere ikusi berria ditugu gure gainetik oraintxe pasatzen, eguraldi ederraz beraz, eta 15. aldiz, eskola iztunbila jardunaldi honen ekitaldira hurbildu gara guztiok. Eskerrik asko, garaiz eta prest etorri izanagatik. Oso hitz gutxi egingo ditut nik. Lehenengo, mahaian dituzuen personen aurkezpena egingo dizuet. Erdian, Candido Hernández jauna, hezkuntza berriztatzeko zuzendaria. Eta gero, bi albotara, batean zuen eskuinaldera Ion Sarasua, ezaguna duzuen oski, eta alde honetara, era berean ezaguna duzuela pentsatzen dut gehienok, Iñaki Martínez de Luna. Eta albobietan, Jasone aldekoa, zuen lankide, Basauri Galdakaoko berritzeguneko HNT, eta ni neu, Mikel Zalbide, eskina honetan. Esan bezala, ez dut nik aurkezpen lan handirik egingo, iruditzen zait, badugula ordua, gaurko ekitaldi honekin hasteko, eta beraz, besterik gabe, hezkuntza berriztatzeko zuzendari dugun Candido Hernández jaunari ematen diot hitza. Egunon guztioi, antolatzaile agurgarriok, hizkuntza normalkuntzako arduradun teknikok, itzaldi emaile eta entzule prestuok, egunon digula guztioi. Pozgarria da oso ekitaldi eber honetan zuen artean izatea. Atseginez, etorri naiz, egun biko jardunaldi sendo honi hasiera ematera. Ekitaldi trinkoa da, zinez. Leialtasun osoz heldu ohi dio Ulibarrik jardunaldi hau prestatzeko egin beharrari. Aurtengoan, gainera, zenbaki borobila ospatzen dugu, 15 urte bete ditu Ulibarrik. Ez da erreza, hain aldakorra dugun mundu honetan eta hezkuntza sistema honetan, hainbeste urtez izaera horri eustea. Are gutxiago, programa honetan betidanik somatu dudan sendotasuna eta seriotasuna egiten jakite trinkoarekin eta ilusioarekin mantentzea. Urte borobila gogo eta egiteko abagunea ere izaten da. Zenbait gai esan guratsuri buruz hausnartzeko ordua, atzera begiratu eta egin dudan ibilbideari erreperatzeko, non gauden aztertzeko eta geroari begiratzeko. Helburu horrekin antolatu da aurtengoa. Itzal handiko adituak ditugu gure artean. Fernando Zembranos, Ion Sarasua, Iñaki Martínez de Luna, beste hizlari iaio askoren ondoan. Ulibarri talde osoa zoriundu nahi dut bestalde, zona handiko adituak ekartzeaz gainera zuen arteko prestakuntza bideari ekin diozuelako sendo, esperientzien trukea eta prestakuntza beti dira beharrezko. Ongi etorria eman nahi dizuet, nola ez ona etorri gareten guztioi. Ongi etorri beraz, hezkuntza sailaren izenean, autonomia erkidego 389 ikastetxeetatik bertaratu zareten hizkuntza normalkuntzako arduradun tekniko guztiok. Badakir jardunaldi honetara etortzeko ahalegin egin behar izan duzuela zeuok eta kasu askotan zuen ikastetxeko lankideak ere. 100 arduradunok osatzen duzue dudarik gabe programa honen oinarria. Zuei begira eratu dugu horrezegatik eginbiko jardunaldia. Gaurko eta biharko hizlarien hitzak, ideiak eta proposamenak interesgarriak gertatzea espero dugu. Ongi etorria ere berean, berritzegunetatik etorri zareten teknikari guztiok. Eskolen hizkuntza normalkuntzan buru belarri laguntzen ari zareten 19 teknikariok bereziki.
Ulibarri programak ezinbestekoa du zuen laguntza eta zuen ardura. Hala izan dira kontuak, Ulibarri sortu zen egunetik, eta ezinbestekoa dugu hori orain ere. Behar beharrezkoa da zuen parte hartze aditu hori, besteak beste, eskolaren eta sailaren arteko zubilana egiteko. Funtsezko bitartekari zarete zubilan horretan. Berariaz, zoriontzen zaituztet 15. urte horren honetan. Ulibarri proiektua kudeatzen duzuen gainerako lankideok ere ez zaituztet ahaztu nahi. Eskerrak emateko orduan, Hezkuntza Sailaren Euskara Zerbitzuko kideok zaituztet gogoan batetik. Bestetik, eta oso bereziki, lana garaiz eta zuzen bideratzeko hain laguntza ederra eskaitzen duzuen prestakuntza arduradunok eta aholku emaileok. Eskerrik asko beraz, Hezkuntza Sailaren izenean, ikasturte osoan ematen duzuen laguntzagatik. Helburu jakina du Ulibarri programak. Euskararen erabilera, normaltzeko legeak eta Euskal Eskola Publikoaren legeak argi ezarritako helburua. Geroztik, 2003ko dekretuak ongi zehaztua eta garatua. Ahaldutako hizkuntzaren erabilera indartzea. Hori da lege marko horrek gogoan. Erabilera indartzera datozen neurriak eskaini, bideratu eta aplikatu gogoan. Eta aplikatu nahi ditu. Hiztunen gogoan eskola komunitatearen borondate espresean oinarrituz jokatu nahi du horretan. Ez du erabateko neurri general bakarra bultzatzen goitik bera, betik gorako ekimenean du atxitik fedea eta asmoa. Ikastetxe bakoitzaren gogoan eta ahalmenean nork bere neurria jantzia egiteko delibero argian. Ikusten du normalkuntza lanaren ardatza. Guztiok batera eta bide horretan aurrera dihardu Ulibarri programak. Zeregin garrantzizkoa dagokio gure eskolari. Derrigorrezko ikasketa aldia bukatzerakoan bi hizkuntza ofizialetan jarduteko gai izan behar dute hitzez eta idatziz autonomia erkidegoko ikasleek. Horra hor, egin beharrekoa helburu handia. Mundua gero eta zabalagoa eta irekiago den honetan, 3. hizkuntzaren ezinbestekotasuna erantzi zaio erronka horri. Gaurko eta biharko saioa, probetxu honekoa gerta dakigula guztioi. Horixe opa dizuet. Jakizue, oraingoa ere, Hezkuntza Sailak kontuan hartuko dituela zuen iradokizunak eta hobekuntza proposamenak. Kontuan hartuko ditugu guztiak, baloratuko eta ahal den neurrian praktikara eramaten ahalginduko gara. Krisi garaia ez da berez, ondo dakizuenez, ausartegi izateko unerik egokiena. Bere alde ere izaten du maiz. Eskueran ditugun baliabideak probetxuz aplikatzeko beharra eragin ohi du premiak. Beharrak eragiten du askotan, aurrera bide erakargarriena. Besterik gabe, lehen maila osatuko dutenei leku utzi nahi diet. Betoz, Hortaz, Iñaki Martínez de Luna, Jon Sarasua eta Josune Aldekoa. Probetxu ona atera gaur biharretako jardunari. Eta besterik gabe, eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko Kandido, eskerrik asko Mikel.